Gabon denoi, ipuintxo bat kontatuko dizuet. Protagonista bidaiari bat dugu. Eta bidaiari honek bidai ezberdinak egiten zituen, herri ezberdinak ezagutzeko gogoz. Bidai horretara zakutxo batekin jodaten zen. Eta zakutxo hortan gauza gutxi batzuk eramaten zituen. Beti hori bai, lapiko bat, borobilduta zegoen harri bat eta egurrezko goilara bat. Hori toki guztietara eramaten zuen. Hori bai, egun batzuk zeramatzan baiaia mokaduri jangabe. Eta nahiko gosetua zebilen. Gertuan ikusi zuen herrixka bat, eta herrixka hartara gerturatu zen. Ikusi zituen plazan, jendea bere postuetan. Begira, hango arek ogi postu bat dauka. Beste arek berdurak. Beste arek, hala, perretxikoak ere bai. Denetik gazta postuak ere bat zeuden, denetik zegoenan herriko plaza hartan. Eta berak nola egun batzu zen amatzen gosetuta eta nahizko pila gabe esaten dena, gerturatu zen, beraien gana. Barkatu baino emango aldidazue mokarun bat ozeo zer gosetutan alde eta inork etzion kasurik egin. Orduan beak bere zakutxo hartuta hantxe joan zen, plazaren eskin batera, eta nik ikusi zuen tokitxo bat, su bat egiteko tokia egokia zena. Egurtxo batzuk bildu, eta suleku polit bat montatu zuen. Zakua ireki, eta zakutik lapikoa atera zuen. Eta baita harria ere, eta baita ere egurrezko goilara. Aldameneko errekara joan, bertan lapikoa urez bete, eta hantxe jarri zuen sutan, eta erdian, harria. Jendea inguruti pasatzen ari zena harrituta gelditu zen. Baina, harri bat sukaldatu behar aldezu. Lasai. Harri hau oso berezia da, harri hau magikoa da, esan zuen hark. Harri honekin nik sekulako sopak egin izan ditut. Bai. Jende guztia hartuta eta orduan eta jende gehiago harturatu zen. Eta hantxe hasi zen, bere lapikoan, prestaketetan. Olako batean probatu zuen. Goxoa dau, Hoi bai, nik uste haragi puska batekin goxo hango litzakela, Talako batean, inguruan ikusminan zegoen batek, nik badaukat haragi zati bat, nahi baduzu ekarriko dizut. Nahi duzu bezala. Eta halaxe joan zenua haragi zatiaren bila. Eta ekarrire bereara ekarri zion. Eta bota zuten haragi zati gura lapikoan. Eduki zuen denboratxo batan eta honek ja beste puntua dauka. Hori bai, berdura batzuk edo, batek. Nik gatza eta patata batzuk baditut etxean. Ekartzea dauzkat, ekarri. Eta halaxe joan zen etxera, zer eta gatza eta patata hoien bila. Eta bestea, karri zituenean, hantxe bota zituzten berriz ere probatu zuen. Leheno baino bea doe, diferentziarra. Hori bai, beste ziorra bota ezkeo, beste batek esan zuen, nik etxean ere badauzkat, azen hori batzuk, tipula bat ere badaukat, ekartzea dauzkat nahi baduzu, eta ekarri. Eta harrelaxe, hantxe bildu ziren inguruan denak, eta hantxe bota zituzten, oraingo hontan azenarioa, eta baita ere tipula puska hori. Eta hantxe erukizuten prestaketan. Eta zorteko izan ziren, bertara gerturatu ziren guztiak. Probatu eta sekulako salda atera zen. Sekulako salda. Jendeak harrituta. Baina nola liteke? Baina horrelako salda hona egiteko, ze behar da? Galdetu zioten bidaiariari. Eta bidaiariak garbi esan zien,
Beharrezko gauz bakarra da, lapiko bat, harri magiko bat, eta gosea. Hori da behar dena, gosea. Jendea harrituta antzi gelditu zen. Bakoitzak bere kaxuelka txikian, bere sopa puskatxoa probatuz. Eta dena bukatu zuenean, bidaiariak jaso zituen gauza guztiak garbitu, eta berriro ere bere bidaiari ekin zion. Aio.